Hemen elkartu gara gaur bi helbururekin, alde batetik azken lan istripuak salatzeko eta bestetik esateko Nafarroako gobernuaren elkarrizketa sozialaren politikak ez direla eraginkorrak lan ezbeharrei aurre egiteko. Aurten honezkero 7 pertsona hil dira Nafarroan haien lanpostuan edo lanera bidean, azkena aste honetan bertan, Gruas Barragan enpresako langile bat hilda AP15ean ibilgailu batek harrapatuta eta horren aurrean lehenik eta behin gure babesa eta elkartasuna adierazi hildakoaren familiari eta hurbilekoei. Eta bigarrenik esan nahi dugu Nafarroan 2 astetik behin langile bat hiltzen dela gaur egun lanean edo lanera bidean, 3tik 1 ematen da erorikoen edo harrapaketen ondorioz eta hori gertatzen da enpresariek ez dituztelako horiek saihesteko behar adina neurri hartzen. Horren aurrean patronala oso eroso dago, jarraitzen du elikatzen absentismoaren inguruko diskurso falsu bat eta Nafarroko gobernua honen konplize da eta uko egiten dio betegabetze horiek nolabait kontrolatzeko eta zehatzeko neurriak hartzeari. Aste honetan bertan ere, Nafarroko gobernu honek enplegu plan berria onartu du, UGT eta Komisioen Sindikatuekin eta zen patronalarekin, enplegu plan horretan milioika euro bideratzen dira eragile horien jarduera finantzatzeko lan osasunean, eta gure ustez hori erabat onartezina da. Hemendik eskatzen dioguna Nafarroko gobernuari da uko egin diezaiola klientelismoari eta privatizazioari eta bideratu dezala behingoz baliabide publiko handi horiek inspekzioaren plantilla handitzera, 45 pertsona arte indartzeko eta kontrolatzeko Nafarroan ematen diren segurtasun baldintzak behar den bezala.